Urtero bezala, hemen egongo dira Toribio Etxeberria kalean 20 denda, eta beste 12 egongo dute beraien dendetan. Danetik dago, arropa denda, zamata denda, parafarmazia, postailuak, danetik. Hau egiten da, dendariak ateratzeko eta saltzeko dendetan dauken estoka. Produktua dira bertan daudena, baina oso rebajatuta, no? Eta jendea lasai egon daiteke, zerosten da bana da produktu ona. Egongo dira gaur asteazkena bezar osteguna eta ostirala goizeko 10:00 arratzaldeko 8:00 arte. Hainbeste esaten duguna ingurumena, komertzio lokala, bai da aukera. Eta hemengo bertako dendetan erosi behar da. Ze azkenean ez badugu hori egiten, etorkizuna pixkat latzan dukoko dugu, baina ez denda bezala bakarrik. Baizik eta biztanle bezala. Eskerrik asko eta animatu gure atortzera. Eta gero egongo da ere, eta kitxoko estan ban, eta urak ipiniko dira kartelua bezala, eta hor, nahi dugu nahi dutenak inguratuko dira. Eta aukeratu behar dituzte, hiru lema ero hiru hitz, hosteleriakin zerikusia daukenik. Hartu behar dute konpromiso bat euskararekin, eta emango zaie bultza bat euskaraz primeran programakoa. Eta gero ostiralean, txek erosketa baten zozketa, 1 €koa, bertan estandetan erosteko, eta egingo da eguardietan. Hori bai, eta kitxokoak egongo dira bakarrikan goizetan.